Zizu Bizarreta, idazle bikaina, mila liburuena, egile handia. Hainbat lapurria, kiritira goaz, Marcos Koetanoren, Fatima Tausoa. Historiokin garriak, zure lumarkoak, abiratuko dira gure bihotzetan. Eskerrik asko Patxi, gurekin zaitugu, bezarkada handita, zatu beteroz. Bigarren ziklokoek sortea daukagu. Patxi Bizarreta gaur etorri zaigu. Berak idatzitako historia zamurrak iruditu zaizkigu benetan altxorrak. Bate eta mila mozu guztion batez eta bezarkada handia benetan bihotzez. Rosa polita izango da, jo, ze polita. Suerte handia daukazue, irakasle hauekin, bibliotekari honekin, eta ez dagoela toki askotan, holako biblioteka bat, eta hori oso importantea da, oso importantea. Hau da, nire liburua itsuentzat egin da. Idazleak bilatu behar du, harri ilun eta pixu honetan, argian. Zuek ere markarrak joak, Beito. Oso ondo, mila esker,